beste politika bat gure hiriak gobernatzeko beste moduak daudela. Batez ere bi aspektu, bi zutabe, bi pilaren gainean oinarritzen den modua, ez? Eta bi pilare horiek dira noski gardentasuna, gobernatzeko gardentasuna eta parte hartzea. Modelo hori guk deitzen dioguna, ba goitik berakoa, ba aldatzeko planteatzen genuen modelo berri bat. Ta modelo berri hortan gauzak inbertzian beste modu batera eta inbertzan beti gora. Ta beti gora esan nahi du bi gauza. Batetik erabakiak hartu aurretik egon behar dara herritarrekin, egon behar dara sektore ezberdinekin, eta ez dela bakarrik erabakiak hartu beraiekin egon eta gero, baizik eta beraiekin hartu erabakiak. Eta gero beti gora egitea esan nahi du ere, ba ez dela itxoin behar gai zehatz batzutan, ze erabakitzen dan goi mailetan, baizik eta udaletxetan, herritarrek ja hartu ditzaketela hainbat erabaki. EH Bilduk eredu aldaketa bada planteatzen duena, gardentasunean, parte hartzean, baina baita ere hirien arteko kolaborazioan. Azken finean gu gure hirietako alkate gara edo izango gara, eta ikusten duguna da momentu honetan Euskal Herriko hiriburuen arteko kolaborazioan aurrera pausu nabarmenak eman behar direla, ez? Entonces el cambio se ve en lo que votamos en las urnas, pero mucho más importante también es el cambio que se ve en la ciudad que hacemos y en la sociedad que queremos construir. Pues podríamos hablar de muchos proyectos en concreto, pero yo me quiero quedar en Gasteiz con que el cambio social se hace entre todos. En Gasteiz el cambio va a venir de la sociedad. El cambio lo llevaremos nosotros desde las instituciones y el cambio es posible.